Trankatan, hiru errege. Erregun alda gaur. Bezpera. Eta? Pues hoxe, ez dakit, igual hiru errege guri beira daude hor, pantailan bestaldetik, baino... Gure etxera ez da etortzen erregek. Inoz ez dietorri. Inoz, baitu lehen, izebak inoz kanzontziok gero oparitu izan zizkian errege, baina... Baina ze hartuzun, lizentzia hori erregen ordez oparitxeko izebak, zeu sardia, me cago en la leche. Bueno, ez dakit, erregek... bai, hori da, bai, erregek. Ez dakit, erregek txorien ikusten nahiko hien, baina gure ikusle bai, eta, bueno, hori ba, eskertzekoa da, beraz. Ongi etorriak txorien esasoi honean programara. Bueno, lehenengo eta behin, gaurko errezeta prestatzeko, ustarizko telandaketara eginiko, ba, olako bidaiaz edo aprobetxatuko gara, horretaz baliatuko gara, eta zer prestatuko dugun gaur? Brap, ogitarteko goxo batzuk, zer ez beteta, oiaskoa eta te saltxarekin. Ona. Mola duen errezeta prestatuko dugu. Zena? Mola duen errezeta. Eta mola duena ere da, ustaritzen Mikel Esklamadoneri iniko elkarrizketa beraz gelditu gurekin. Eta, bueno, proposamen informal hau nola egiten den ikusiko duzu, Euskal Herrian tea, jendeak esango du, Euskal Herrian tea. Bai. Eta ustaritzen eta toki gehiotan ere bai, badiru dior korronte bat, bai, eta bertan ongi egokitu dela, eta, bueno, pixkanaka doala ikusiko duzen. Hemen aurreratzen ari naiz, baina, bueno... 0 kilometroko tea izango du laiztergu. Hori da. Eta 0 kilometrokoara izango da, gure gaurko errezeta gutxi gora bera, Bueno, lehenengo tamen hemen brapak zer die, brapak die hola esaten dena talo gixako opil batzuk, baina kasu honetan gari irinakin inda daude. Ikasiko du nola egiten dien. Taloak bezala itxeie, bai, baino, bera, hola gelditzeie. Bai, orduan guk ikasiko du nola utzi ahalik eta malguen. Hau gero barrue beteko dulako. Orduan, komeni zaiguna da, hoi da. Kukurutxo forma, bueno, nahi dezuna, burrito forma, nahi dezuna. Bai, azkenen nahi dezuna, baino, hoxe, ikusiko deu, edo ikasiko deu nola ahalik eta malguen edo utzi eta egunak edo egun hori bat behintzat irauteko. Zerekin beteko duen, esan duen bezala, oiasko papar batzukin, te saltxarekin inda. Hortarako tea, te beltza kasu hontan, zigor izango da te beltza hori prestatzeko arduraduna, eta ingo deuna da, olako saltxa baten edo pixkan murriztu, bai, te hori eta mengo oiasko saltxa hori itxas dakion. Hortarako dauzkegu oiasko papar batzuk edo petxuga batzuk, hartu almidoietan pasako ditu, eta hauek frigitzen ditun momentu motako diogu. Oiasko salda eta tea. Eta baratxuri pixkat ere bai. Ziropa pixkat kontrastea iteko hor zaporen aldetik, gatza ere bai. Hori alde batetik. Hemen daukegu jogur saltxa bat, eta honekin ingo deuna da gaztabola txiki batzuk. Hortarako zer hemen askotan indeuna. Hemen jarriko deu trapu bat edo oial bat, jogurrak bertara eta ozkaiura. Eta utziko deu suer hori askatzen eta ahalik eta gehien sendotzen. Azken finen gazta krematxu bat bihurtzeko. Gazta krematxu horrekin zingo deun, esan dagoa, bolatxo batzuk eta pasatuko ditu honako sesamo azitik, bai? Gehiago zerekin launduko duen, bueno, pixkat teakin eta kontrastea zitrikoa osongi etortzen da, orduan gaur aukeratu duen zitrikoa pomeloa izan da, eta honi atako izkiogu xaflak eta ingo deu honako panela azukrean ere pasatu eta hau karamelizatu zartakin. Zatitu eta hau barrun joango da. Zerekin gehiago, tomate batzukin eta, bueno, askotariko olako letxu, osto errukula kanonigo nahi duzuenarekin. Eta gero lagungarri bezala, zuek etxen izazkezue patata frigitu batzuk, edo, bueno, basaltokitan aurkituko dituzen olako chips vegetal batzuk, errexaldea. Maonesa bat hemen, pixkat ere gozatzeko, eta listo, nik uste dena azaldutela. Eta pistatxoak ez, esan duzu? Pistatxoak esan? Nahi bada, kurruskari gisa, nahi hori bai, Bai. Gauzatxo bat, tean saltzaiteko, te infusio bat egin behar duen normala, ero salda hartan egin behar da, te infusio bat? Normala. Te bat? Te bat. Tea? Te, eta geringo deu, hemen, elkartu bai? Bikoin. Bueno, bani, orduan hasiko naiz, brapan orea iten. Ados, orduan, zer behar den hortarako. Hemen dauzkegu 200 gramo irin. Normala. Normala. Ez daukezue zertan ibili, bueno, indarrekoa edo, bueno, edo espeltazkoa edo nahi baduzu. Gari irina etxien daukatena. Oida, korrientea esaten dena. Bai. Ze behar deu gehiago? 2 koilarakada, oliba olio eta gatzapur bat. Vale. Barrura,
Jaka. Eta gero likido moduan ura beharko du, ez? Bai, baina super garrantzitsua, hau beroa dau ez, irakiten behar du. Alik eta beroen. Talo egiten dugunen bezala, baina berdina izango zen dena, uniko, olioa gehitzen diogula, eta harto irina ibili beharrean, saskenean bala, ez? Eta gehiago, gero, ikusiko duzu. Ordu noni. Bai, takoen da burritoen familikoa dia zenien urrabapak, ez? Esan dezakegu, ez? Bai, esan dezakegu, bai. Antzeko bat, baina, bueno, hori tarteko bat. Hau dena, hogi bitartean sartu da gaur ingo duna edo, jaione, bikain. Erki, Betiko, hartu hogi barra bat, zabaldu eta pon. Igual. Baina, urrapak eta, hemen ez dauka horren beste bitura, baina egia da, Nikolakoak ikusi izan ditut, Parisen dalan tren estazion dalako tokitan jentia esaten dena gelditu hartu zerbait eta oso komodua, boltsatxotan moduan, saltzen dituzte eta betegarri ezberdinekin, aukera hau, guk oiaskoan egingo du, baina betegarri ezberdinekin, itxaskiekin, edo zerekin, vegetala, vegetarianoak, danetik. Eta, bueno, oso dira. Nik uste joku emateula, gero familin ere umek baldin badaude ez, bakoitzak berea betetzeko, hau da, jarri olako bixenplas bat, maien erdin, letxue dela, ez dakizer dela, bakizer dela, eta gero bakoitza, bai, bufeta bezala, takataka bakoitza betetzen, hori gozatzeko modukoa da, familin. Bai, era gaina hori da, taloak eta olako gauzak irinakin eskua zikindu, eta hori umekin daiteko, egun hauetan etxean dauzkagoela, horre ez dakizula askotan aspertuta dela, venga, gaur, hartuta brapak ingo ditu. Oixe, brap? Gaina, goize, txorien sartuta lehenengo gauze zigorri txistea kontatu, berak asmatutakoa, beraz, adi. Nik ez dut asmatu. Bai, zuk asmatu. Nik ez dut esan, nik etorri inzait burutazio bat. Esan? Igelak nola itxatut, Igelak nola eskatzeu gitartekoa? Hori da, nola eskatzen du. Zuzara, zurea da. Zurea da. Venga, jaiane... Rap. Txarra. Hemen, ure bero-beroa iaia irakiten 80 mililitro. Vale. Bai? Eta barrura dijoa. Eta eskuak esarratzeko aurrena... Ez berretzen benetan, bueno, lehenengo noski, olako mil batekin edo... Vale. Lehenengo bueltatxoak horrekin, eta gero ja ez do erratzen. Bueno, hor bestaldean hongo da jende pio taluak indituena, eta esango zuen, zenbat aldiz eskaldatu bate ditunik taluan horea egiten eskuak, eta hasieran erratzen du, baina gero egia esan, baina olako eguraldikin eskertzen da hor eskuak hor berotan sartzia pixkat hor gozatzeko. Bueno, basandakoak, hemen txalaragikin dabea egiten die, barazkiak, barrengorria, betegarri, edo zen, gero, bai eramate dutela oso ohikoa izaten da, nola da? Letxuga osto batzuk, gero lan Juliana era moztuta, fin moztuta, hori neko ohikoa izaten da baita. Asabe ikusi izan du, nik inoiz honek pixkate asagorriakin probatu nuen bat oso gozoa zela, asagorria hartu eta lehenengo ospinakin olioakin da jarri, eta gero, hori oso gozoa. Sagartati batzuk eta paxak. Ona, ona. Baina, bueno, tea aipatu duzu, eta ez dakit, izango jozu hor bideoak eta zerbait ikusteko, zeni horrekin nago pixkat. Lehenengo eta behin, fijatu, ze parajek, bigarren, fijatu, ze argi eta hirugarren, fijatu, Mikel Esklamadon bera zein den. Benetan gaztea, ekintzaia, eta bueno, gainontzeko zuek ikusi. Mikel Esklamadon Euskal Herriko ekoizle gaztea da. Iaz abiatu zuen bere proiektua eta ekoizpen honek gure arreta piztu du. Horregatik etorri gara ustaritzeraino bera ezagutzera. Kaixo, Mikel. Txaleon. Ongi. Bai, Fresko xamar, baina tira. Zuk betidanik argi izan omen duzu laborari izan nahi zenuela eta badiozula olako gustu berezi bat lurrari. Nondik nora datorkizu hori? Bai, izan da txikitako amets bat, azkenan hasieran amets bat zena, eta pixkanaka lurrak atxamaneta eta proiektuak etorri arau, hori ametsak realitate bilakatu dira, eta beraz gustu hori hemen duzu.
Telandazio fantazio hortan. Dena den hemen ustaritzen ekoizle bat baina gehiago zarete, bakoitza berean aditua, nunin ora edo zergatik herria hola bideratuta inbeste lurrera? Hori da, azken urteotan eta auzapez berriarekin eta izan den dinamika bat, azkenan laborantzari berriz lujak emaitean eta eskaintzea, badakigu iparraldean badela presio handia etxe bizitzarekin. Eta izan da hori, gogo hori berriz laborariak instalatzea, gazteak eta salmenta zuzenarekin. Eta beraz, luja hauek Nikola hola lortu ditut, baitira nereak, egiarenak dira. Eta hori esker ere, posible izan da proiektu hori muntatzea eta asmatzea. Zuk tearekin ekin duzu, baina zergatik tea? Zergatik tea, hori, egan bezala luja lantzeko gogoa eta luja hauek eskainak izan zaizkit. Eta dira lur bereziak, ekialderuntz begira, kasik iparalderuntz begira, pH biziki azidoarekin, eta azkenan, tea deskubritu nuen oporretan, Portugalen. Eta altan niretzat hori zen Asiako kultura bat, eta pentsatu nuen, zergatik Portugalen pusatzen den, eta azten den, eta zergatik ez hemen Euskal Herrian. Eta beraz hori da, kuriositatea hasi nintzen, eta lujak atseman, landareak atseman, eta hari. Iaz hasi zinen, baina Belex kontatu behar diguzu, nola egokitu den tea hemen? Nik hori beti erretu dut, oraindik esperimentazioa bezala ikusten dut, esperimentazioa handi bat, hektare batekoa, baina hori ere ikusten dugu joan den urteko landareak ari direla pusatzen, lehen ekoizpenak ere atera dira urtean hori niretzat eta lagun batzuentzat jastatzeko, baina ari da ongi pusatzen, ikusten duzu hemengo landareak ja hunditzen direla, aurtengoak ja txikiagoak, beraz. Ikusten da ezberdintasuna dien artean. Ezkorrena? Hotza zuk? Latza itxezun. Arkondara zegoen berata. Itxezun hotza eitan, Eta Mikelan, lasai. Hemen gibeletik fresko bizkat saltzen da, baina... Bai, egi esan, etzen giro. Ez, hotzak. Te bero bat ondo sartuko zen momentu. Oso ongi sartu zen. Baina, spoilerrak alde bate utziko ditu. Bai, hemen, landu, pixka dena biltzen arte eta elastiko. Ikusten duzuen bezala nahiko elastiko da, ordu momentu hortan. Bildu, bolatxo batin, eta barruka aurika dagoi. Hau da, otzua, holan, sartzen da hori, ez da, itzea, ez, betxo. Tak, ura berotzen, zetako, betxo, lehenko, ekarri zu tetera bat, burnizko tetera bat, honek pixatzen du, honekin nintxaurrak, jaionik galdetu behar nintxaurra bagan euskal honekin kraskatzeko, honekin kraskatuko denitu. Hau, gehieno jakingo zuen moduan, Italiatik ez, Txinati datoz teterak, jauna isili bebea, urduri jarri. Segundu txiki bat, zigor horreko 20 minutu pausatzen, egon behar du, oreak. Bien bitarte hortan jogurra esan bezala sendotzeko eta suero hori askatzen joateko sartuko du lakoial baten, ikusten duzen bezala iragazki bat, katilutxo bat, barrura, bildu, ozkaiura, bai? Hau da, jogur, greziarrerako jogurrak egiteko modurik osasuntxuena eta gozoena, tarrexena, zuek etxean egiteko. Hartu jogur natural on bat, eta jarri zazuelako oial batekin egun batetik bestera eta hurrengo gunean izango zuen munduko jogur krematxuena zuen etxean, gozaltzeko, bikaina. Eta esne gainik gabe eta asko osasuntxuago. Besteak gaur egun jogur greziar bezala saltzen dituztenak, horiek krematxo egiteko esne gaina botatzen diete. Eta hauek esne gainik ez daukate. Esaten nintzen moduan, hori Txinatik datoz, eta hau azkenean asmatu zen, behartzalako ontzi txiki bat eta berua mantentzeko, eta gero ez erila apurtu, horregatik egin zituzten burnizkoak. Hor, badaude baita nola da honek porzelanezkoak eta, baina horrek apurtu egiten ziren, da, honena, holako burnizko bat, eta toki guztitara eraman alda, eta listo. Eta hemen, tea prestatzeko garaian da, esaten dute, hortan oso te salea direnak, izaten dutela, mota bakoitzaran dago, tetera ezberdin bat. Te berderako bat, te beltzerako beste bat, te gorriako beste bat, zehantza, saporea pixkat geratu iten zaiola, eta ez zaila gustatzen. Orduan, bakoitzen dako bat. Eta garbitzeko garaian, jaboiakin da, hobedan ez garbitzea, bakarrik urarekin garbitu eta listo, honena, oso te saleak baldin bazarete, eta te ezberdinak dastatzea gustatzen bazaizue, hartu, eta te ezberdinak egiteko,
olako teontzi, o burrizko teontzi ezberdin bat. Eta beti, garrantzitsua guk oiningo duguna. Lehenengo, ur beroa sartu bertan, eta horrekin zein dugu? Barrua ja berotu ingo dugu. Eta ero hori ura bota. Eta, bueno, kafea egiteko bai, ur beroa. Zematekoak egin? 50. Gaur bai, gaur dena neurtuta ingo eta alik eta berdintxunak ateatzeko. 50 gramokoak. Oso ondo. Bueno, esan dakoa. Hemen lehenengo ur bero pixka sartuko dugu. Eta horrekin ingo duna gure teontzia berotu. Garrantzitsua. Pixka pausatu, txitxitxitxitxin. Zigorro txitxitxi baino txotxotxore bat. Txin. Bueno, ur pixka bate gehi bete du. Eta oin, ustu. Zitxose polita, Nahi egin dituz eskua berotu pixka jaion hemen. Ez eskerrik asko, hemen... Te salea zarazu jaione, guztiantara? Basa, hartzen itxuzo, oitxura ibaukazu tea jartzeko? Bai, infusio zalea eta te zalea, ez baitie berdinek. Osa, infusio zalea eta te zalea? Bai. Azkenen infusioak senda belarrekin, lorekin, petaloekin indatxek eta tea batea da. Vale. Eta tea, baina tea bakarrik hartzeko, ero nastuta? Nastuta, limoi pixkatekin igual. Bitu, ni hortan enitzela beti ikusten nuen da, iruditzen zitzaidan zerbait hola nahiko arraroa, tea esnearekin. Eta tea esnearekin ikusten dut, eta, bueno, Inglaterran da oso ohikoa da, tea esne txantxa batekin hartzea. Eta iruditzen zitzaidan, da, bueno, guk azkenean kafeari berdin egiten du, infusio bateri hartu, eta esnea botatzen digu. Eta probatu nuen, eta teak, bueno, sin más, hartu dezaket, baina naiz te bat eskatzeko inoiz, baina esnearekin gustatu zitzaidan. Ona galditza. Bai. Berezi. Bai, goxua. Bueno, oin, ingo duna da, behin berua daukagula, urez bete, eta pausatzen utzi. Bale, hemen ere aldetik mai hautsestatu eta bolatxo bakoitzarekin aragi bola edo albondiga bezalako batin. Eta jarraian emango diogu gurpil forma bat eskuekin, poliki, bai? Horrela. Eta gero arrabolarekin zabaldu besterik ez da izango. Eta jarraian, kontuz, bera, olako paperak etxan birziklatu edo berrera bilitetxot. Moztu eta olako gauzetarako gorde erabili eta olako xafla bakoitza... Baina hor zein oso zabaldu? Bai, oida, zabaldu eta gero bata besten gainen jartzen joan olako paper batekin ez itxasteko. Eta bueno, gero zartagin bataloa itxa bezala izango da. Zein den sekretue malgu gelditzeko onako pulverizadore nola esango litzateke... Bai. Espray bat. Bai, fush. Etxe guztietan ulertzeko. Fush. Urez bete eta zartagitik aterala, brapak atera ala, honekin lainozatu, lainoztagarria da. Mira, etorri zait. Listo, esan dakoa, ni nire partetik hau itxana. Bale, hauek kontutan izan, egizue, entzungo zenuten, hauek berotu aldie bertan. Baina ez da komenigarria. Nahi bauzue zuen teontziak irautea asko, hobena da hartu eta gukindu modun. Ur beroa bertara bota, eta listo, ez ibili bertan berotzen. Ez paukazu beste ontzirik, esan, bueno, indukziorako ongo die baita gaur egun, ez hauek, haiena. Ze berez indukziorako ipurdi ez berdin behar dute. Ziur baiet. Baina bestela, bere hortan, berotu eta listo. Eta gero bai, garbitzeko esandakoa, honek barruan izate dut olako pelikula, estropa joakin da zibiltzea hobeto, orduan urarekin hartu, eta bueno, infusio badala, ez dugu hemen kozinatu, ez zaigu ezer itxatzi, ez? Zaporea bai izaten dute, baina pixkat urarekin eta estropa joaren, esan dezagun, alde malguakin igurtzi, eta nahikua, eta nahi bestetea hartu. Hau gero, bera botako diozu, ari, saltzeiteko. Bai, hori da. Bueno. Lodiera hori talo baten moduan. Ez, fin. Alik eta finen, bai. Eta bueltak ematen badizkiozue, hobe, bai. Gero, zuek artea baldin baduzuen nik ez dauketena borobil forma politxe emateko, bueno, eman, bestela, Eta gorantza botatean hori? Pizza bezala? Hori artea, ikusten dituz horan bi eskuekin nola hartu da botatzen justen da, eta nola horea ez da napurtzen, ze elastiko ikusten da? Bai, bueno. Ez da nire kasue. Patata tartia iguelta ibai egiten? Ez,
Eta gertutik ikusi izan dut, bi pertsonak nolain izan duen. Bateri oso ongi atatzen zitzaion, besteari lurrean bukatzen zitzizkion tortillak. Baina, bueno. Zitzaizkion, pluralean? Bai, behin baino gehietan saiatuta. Eta ez zuen harrapatu? Patata tortillak inea izorratu behar dizu hori botatzea. Bai, izugarri. Akabo afaria. Baina hori. Bueno, guk horri zen dut, jatetxe batean patata tortilla pila bat ateatzen zela, eta bueno, Bilboko kafean zokien lanean hori zenean, horbe patata tortilla pila bat egiten ziren, eta hor azkenean bukatu gendun, 2 buelta ematera egun batean. Irura ez ginen inoiz iritzi, ez, kanpaian bukatzea jotzen zuen. 3 saietzen bazinen altura asko behar zitzaion, eta kanpaian jotzen zuen, baina 2 eman genizkian, eta bat egia esan askotan. Baina, bueno, asko, tortilla patata asko indako, pila bat. Olakoai borobil forma mandakoak ere, bai ez? Zuek hori hosteleritza eskolan derrigorrik hasi barko zenuketen. Zein? Zenuten. Forma borobil hori? Bueno, olakoari edo zein horeri, esan genezake, ez? Ez. Hosteleritza eskola gehien badie, zerbait, gure garaien bezat, orokorra erakusten zen. Ezan, venga, oina ikasiko dugu, borobe, forma borobil, ez. Pizza baten oinarrian, osai haue behar ditugu, holan nazten da, gero honek behar du pausatzen fermentazio bat, ez da izen bat denborakoa, eta gero lusatu. Baina borobil perfecto egiteko, hortako pizzeri batera jontzei. Ezan, niko orokorra zan erakusten ziguten guztia. Pixkat danetik, baina gero sakondu gabe. Txorien den bezala. Txorien. Bezalatxo. Bueno, ikustazuen, gutxi gora bera, hause da, bai? Vale. Elastikoa dau, orduan, esan bezala, platera baten, joango gea honako papera hauekin geruzaz geruza osatzen. Orduan, utzi guzue honako bolatxo hauek iten, eta bien bitarte hortan ea zer kontatzen digun Mikel Esklamadonek. Bueno, hemen landare bat, hau zer da, berdea edo beltza? Hori da, edo zein. Hori da, kamelia zinentziz landarea. Eta horrekin, te suria, ferdea, edo beltza egiten alda. Batetik etortzen dira denak? Hori da, ber landaretik aldu dira. Gero, baira, xerun espeziez berdin, te landareetan, eta orduan, gero hautatzen da, batek eginen du te berde hobeagoa, beste batek te beltza hobeagoa, eta hori pixkanaka erabakitzen da. Hor, haurten egindako esperimentazioekin, badirudi espezie horrek te beltza hobeagoa emanen dula, horrek. Hori da. Eta oain hau gazte-gaztea da, baina zenbaterainoko altuera hartu dezake honek? Horrek, landare horrek badu urte bat eta erdi. Beraz, 21 zentimetro egiten ditu, eta helburua da ere maitea metro bat eta 50 Hor egitea piskat esi bat bezala edo leho bat, eta biltzeko aski errezat. Askotan egiten dira mainak. Mainak bezala dira, egiten du main bat eta biltzen da hoja. Eta hori da, pixkanaka ostok bilduz. Gero, osto bat biltzen delarik, azkenan adarrak egiten ditu beste 2 adar azpitik. Azpiko 2 adar hauek berriz bildu hilabete bat berantago, eta hauek biak beste 2, eta hola bilakatzen da. Eta azkenan urtean zehar, 5 edo 6 aldiz biltzen dugu ostoa, apiriletik urgira. Eta hori da, pixkanaka sasitzen, beste nazi egingo luke 10 metroko jabol bat. Orduan bonsaiari bezala eusten diozue, hori da, pixkanaka hori da, bada itxura eman behar zaio bai. Hori da, eta lantzen dugu, eta horren sartuko gira garaiuntan beharko ditudan nik adar batzu moztu. Hori, itxura borobil hori hasieran mantentzeko, eta arbolak haien artean unkitzeko, eta hori, aipatutako leho edo main hori sortzeko. Eta irudietan ikusten dugun bezala hasian terraz hauek, eta hori da, hori pixkanaka. Bikain. Bueno, hemen ikusten dugu olako ohe bat edo mantatxo bat jarrita diozula, benetan mimo handi zainduta daudela, baina bueno, zure nekazaritza estiloa edo biodinamikoa da, ez da? Zertan datza gutxi gora bera nekazaritza biodinamikoa? Azkenan hori da nire ere ikuspegi pertsonala, baina entzatzen ongarri guztiak kanpotik ez etortzea. Beraz, bertako belarrarekin edo iratzarekin elikatzea landarea. Beraz, ikusten ditugu iratzak, bertako iratzak ezagri ditut hemen landarea elikatzeko, lurra elikatzeko. Eta hori ezagri dut, bai hotzaz babesteko neguan, bai janaria maiteko landareari, eta bereziki hori deskubritu dugu, lurra ari da berotzen eta idortzen. Azkenan, udako idorteak saiesteko, hori lasto eta belar hauek ura txikitzen dute, edo ezetasuna.
eta hori teak maite duena. Aha, bueno, eta hontatik ostoak hartu eta hurrengo prozesua izango da, lehortu, eta dastatu. Goazen horra? Bueno, ni bezala txikiko haindik, azten. Bai, azken finen biderkatzea espero da, baina hortarako pazientzia da denboa da, behar da, hoendiken oso gaiztek die. Bai. Hor, egia esan, ez da aukera izan dizuen inoiz ikusteko olako te landaketa batero, olako plantazio bat. Guke Txiloen ikusi gendun bat, Azores uharteetan, eta oso polita da. Da, ematen du, olako lorategi batero, baina hola, setoa gainap dana perfektu moztuta eta zerutik ikusita oso polita izan. Eta hori ikezu genuna, bere esaten zuten, Europako landaketa bakarra. Bai, Teana, baina, bueno, Europa, Azoretan, ia Afrikan alturan gehiago, baina oso polita, eta ikusi genuen prozedura guztia nola jasotzen zuten, nola gero lehortu eta dela. Polita. Eta hor, mundu bada, teak, zuek gehiago jakingo zueni baino, zeni esate zuete mundua, baina aukeratzen jakinin beharra, eta oberenak gaur egun badaude dendak eta ja... Espezializatu olakoak ez, infusiotan eta teak eta... Kafea bezala, berdien, bai. Horrena beraiek galdetzea, ez? Ze hor, gero, temperatura nata mundu bada baita, ez? Antza te bakoitzak temperatura bat dauka, egokiagoa, beste erreiten direla, bero egia bota eskero, eta... Bueno, ikusiko duzu, Mikelek gero emango dizkigu beste hainbat, hola, aholku uraren temperatura, denbora guztioi orduan, bai. Eta bestelaz, beti ere olako instrukzioak edo, beti jarraibideak edo, beti idatzita otei ere, bai, olako teontzitan, eta horrez zigor. Hori intxaurre txikitzeko behartzen onda. Olako batek burun ematen baizu, pixua dauka, txikiek usten da, hau trinkoa da. Horrena, honekin kontu zibilia, Bai. Hemen, harto irina esan duzu dela, harto fekula. Almidoia, bai. Hemen, barrura, eta gorrituko deu pixka, harin. Baratxuri ere gehitu ingo diogu. Eta jarraian botako diogu salda, eta tea. Osondo. Tea, gutxi gora bera, edalontzitxo bat, txikitxo bat, bai? Begira. Begitik edo esaten dena, gutxi gora bera. Pita maina dauzka berorrek. Txikitxua. Vale. Listo. Hemen, baratxuria, barrura. Ze artea, ze kolorea. Usaia derra bintzat. Hementxe. A ber, zeiru, bera... Espertak zezaten du, nik? Txak, bat hartuko. Adibidez, tea neri gadetu jozoni nola hartzeten, edo nola gustatzen zaiteten. Eta azukreakin, azukre gabe? Gabe. Kafe azukre gabe. Egia da hoitzen zaretenean gauzak azukre gabe hartzen, gero azukreakin hartzen dituzu eta gozoegi daude, ez? Zait, oin igual askotan, ez? Bidaian kotxea hartzen duzu eta hortizoaz, da gasolindegi batean gelditu eta zerbait askarra olako saltzen dituzte honek kafea prestatutako oiek otzean ero hartzekoak, oiek gozoegia dienean, nola hartu aldu hori jende hori, ez da kafea bez. Eta ez dakit, da oituin zaela, eta ero gozoa gustatzen zait, gozo zalea panez, kafearekin eta ezin dut, Azkenen oitu baldin batzea, oitu za txokolatea bezala, ez? Txokolaterare berdintxo, azken finen tea, txokolatea, kafea, una. Baina, tea eta bada bai gauza bat, ez? Oine, eguraldia, hor, bitxia hori ebe bada, behitu. Eguraldia, ez? Oine, ostutzen danean, da, neguan, ze gustu hartzen duen saldabero bat, ero sopa bat, ero berakat sopa edar bat, ero tetxo bat, ez? Hotza, berotzeko honek gauza hauek berotite zaituztelako, ez? Baina, gero, bere-bereak eta hor, Afrikan da ze hartzen dute. Tea. Bai. Beruan. Bai, hor, antza, arrazoia dauka hor gehien bat, zerbait hotza hartzen bauzu, zure gorputzak hori gero berotu inbar du, barruko temperatura, orduan hor kaloriak erratzen hasten da, eta izerria botatzen duzu. Orduan zerbait beroa hartzea, hobea dala, baina egia da baita hori, hotza zaudenean gorputzai buelta emateko, zerbait beroa, salda bat. Salda bat da, zoragarria.
Eta hau, bitxia benetan, Teana... Barrura, hori da. Etxeko salda. Hau bai, eta bestela pastilla batek, endu nahi duzuena. Etxeko salda. Bai, aukera. Aukeran beti, oiaskoan. Oioaskoa, nazte potajeitako bat. Bai. Ja, arrotzaik esan jartzen. Oioak, etxeko oiokoan dik biziri da, zigor. Ez dakit, gurian oioa, ja, gure kontratu Ni pena amateitea, eizu. Ja, eta arrotzaik ez duten egiten? Bueno, jubilazioa, lasai. Bai, antxe, eta zen bat euskazu gaia. Lau. Eta hori betiko, ongo dian? Bueno, gero ekarriko txu gaztego, baino... Eta bitxarte, eta horrek jubilatukan, bakizu gaztek nola egurra ematen ditela, ez? Esan izun zetruko erabili behar den. Ja, Bueno, Gau esartu. Hemen, bueltatxo batzuk, eta zu emango dio honi, busten dauket, hau da, tope-topen. Eta hori, bota diosu nahi? Ziropa, Vale. Sirope. Ero azukreko jarakada bat, norbaiten nahi izan, gozagarri bat. Edo esti bat, baino esti izan deila adibidez, kazia adibidez, hola, oitako bat. Bitu nola idena zitzen, bai? Bai. Orduan, buelta eta buelta emango diogu, eta jarraian hemen daukegu platera bat, trapu batekin, eta esan bezala... Eta honi, umeldu imardu duzu, hau da biguna geratzeko. Bai, hori esaltze dituztenak, sentsazio emateu gordina daudela. Bai, nien jan izati joa. Baina zigor, horre jarraibide batzu daude eta mikroin laben eman martzaio minututxo bat, Zigor, letra txiki irakurri behar da, Trenean noanean Parisera, handina ez daukate mikroin labean sartzeko aukeraik, horre die, hartu eta jatekoak. Takeaguai die horre. Takeaguai. Claro. Bai, horiek... Nik bintzat ez dira, ez da, frantzese zegoen, nuen urartzen. Baina... Ez, bere hor da, ze gaina, letxu bat daukate barruan, jaione. Eta hori mikroin labean sartuko zu? Ez, etxean itekoak esan nahi nuke. Hor, dialdetatik pixkat eta txak. Bueno, bitu, hotza gorputza buelta emateko eta horre, hemen egon gara zerbait bero hartzea, eta gauzarik onena hori etxean izan ezkero, bainu bero bat hartzea da. Gorputzai buelta emateko, hotzakin basabetea, bainu bero bat hartzea. Baina bestela, moin asmatu dituzte, bateriakin dauden, danetik, tartean, kuleroak. Zaiz esaten. Ze behar, ze necesidade. Osten zaizune, ipurdia hotza izatea, ez da atsegina. Eta nik, egizan kuleroena eneukan entzun da, baina ibiltzen guanteak, badaude holan baterikin daudenak, kamisetak badaude baterikin daudenak. Nik oin eskatu ditut, zapatillatan, bizikletan ibiltzen guten izan, hotza sartzen zait, eta probatu ditu galtzerdiak, 50 euroko galtzerdiak goretezakin eta letxe guztikin, eta izostu iten zaizkit, igual. Orduan, saltzen dituzte baterikin dauden olako plantilla batzuk, zapatillan jarri eta berotu iten da, eta ez da, 5-6 ordu aguantatzen ditu berua. Eta mintzat, hori badao, kulerua esatik ez. Arraro itxez ez dakit, horrekin zoaz lanera, horrekin zoaz... Bai, hori, kargatu itxozu, etxian hartu eta kargatu itxozu, eta horrek, omen dauzka, resistentzi batzuk, eta, txak, lanian, ostutzen aizia dela ipurdia, ematen dizu, Bluetoothet, hartu eta moiak inantxaz, eta temperatura, 2 graduta, bapatian nola, ze ondo, desango bat, jone, puskarra bota. Ez, kalefazio, jo, kustu dela. Baina, kristo nik mendu da, zeinek ez duiten etxea iritsitakon, gure basaren aman etxea joten nire bikotia, eta nire arreba lehen gauza egiten duena, zutondora, joan, da, ipurdia, hola, zutondoan. Hori tipikoa da, baina... Hori kulero hauekin ez, Jak, ematen du hemen naizela komertziala kulero hauek, erositzazu kulero hauek, benetan mereziko zuen ipurdiak eskertuko du. Ez. Hartzazu ete bero bat. Bai, hartzazu ete bero bat. Konzaitet, ustaritzera, eta, Hori da, eta gu bien bitarte hontan, honako braps guzik frigitzen jarraituko dugu, honi murrizten utziko diogu, eta bueltarako pomeloa zurituta benik izango dugu, Zigor? Biskor. Bai, denbora juten nahi zegula. Telandaketa ikusi dugu, telandarea ere bai gertu-gertutik, eta orain azkeneko pausua te on bat egiteko jarraibidea jakitea, ez da? Bai, te ona dakit, baina bederan jarraibidea, oinarrizko jarraibideak ikusiko ditugu, fiskat. Segitzeko. Lehenik hori ikusiko dugu, ostok hartuko ditugu, eta
Ikus ezazuen, beraz, hau dira hemengo, aintzinan ditugu landareen ostoak dira, beraz, askotan jendeak ez du ohitura horiukanen ostoala osoki ikustea. Hemen ikusten dugu, aipatu bezala ostoa osoa dela kimuarekin. Beraz, ostoa, kantitatea zerko dugu, hori askotan hemen zerko dugu. Dosia zein da, zeren batzuetan ikusten da, 3-4 atzaparka da, lasai aski baina, bueno, hor... Dependitzen du ze kupela dugun, ze kantitate egin nahi dugun, baina askotan egiten da olako gatilu batentzat edo berain 2 edo 3 gramo osto gehitzea, ezartzea. Beraz, uste du gutxi dela, 2 gramo gutxi dira, zenbakitan, baina gero ostoetan hor ezagri du da, hor kantitate gutxi eginen dugu, badut gramo bat eta erdi edo 2 gramo gutxi. Hori da. Gauza hori askotan nahanzten duguna eta hobedena da kantitatea emaitea. Eta hobeda ostoa initze emaitea eta denbora neurtzea eta denbora ona errespetatzea. Eta horrek emanen dio gustua eta aipatzen duguna mihi gainan dugun idorte sentsazio hori batzuk biziki maite dutena, baina nik pertsonalki maite ez dudana. Baina zabait azukratua gozoa ukaita hauan. Eta beraz hori saiestuko dugu, hori kantitatea emanez, kalitatea ere, eta azkenan denbora gutxiz. 2 minutu 3, gehiago? Dependitzen du, te berdearekin egonen gira 2-3 minutuz, eta temperatura 70 gradukoa eta 75 gradukoa, hori bai, ez da inoiz utzi behar irakiten. Aha, orduan. Te ostoak bota eta jarraian ura. Hori da, ura. Horte beltza dugu, beraz, ura atera dut 75-80 gradutan, berin, ez dut utzi irakiten, hori zergatik gas karbonikoa eta mantentzeko ura. Irakitarekin gas karbonikoa eskapatzen da, eta horrek ere gustuak entzen dira. Bitxikeriak. Aizu, proiektua gora, proiektua bera, proiektu honek badu izenik, ez da? Bai, ja, enpresak badu bere izena eta ilgora du izena. Ilagiaren zikloa errespetatzen baitut hemen. Lehen aipatu dugu biodinamikoa. Eta beraz hori, eta euskaldunok dugun lotura hori ilagiarekin gure bizian eta gure egunerokotasunean, hori nahi izan dut errespetatu eta atxiki. Eta beraz hori, izen aski argunta edo simplea hoitzeko bai guretzat, bai erdaldunentzat. Eta hori da, ilgora. Tea hartzeko momenturik onena egun gozian zehar, edozein momentutan, baina zure gustokoena noiz izango litzateke? Ni gosariare. Gosariare. Ni goizan. Te beltza gosariarekin. Eta gero egundantzea gehiago te berdea. Bai askarian edo lagunekin partekatzeko edo lanean hotz delarik edo hori, te berdea. Freskoago atxemaiten baitut eta hori. Baina goizan iratzartzeko eta kafearen ordez, hori te beltza. Bikain, bueno, dastatzea besterik ez zaigu falta. Bai, orain itxo merko ditugu 3-4 minutu. Dida. Eta jastatuko dugu. Listo. Mikel, parkatuko diazu, nik uste dute hemen bota dudan ureak 90 gradu baino pixka geixio bat zeuzkala, baina, bueno, ni esan dizut, ni ez jakina nahi zontan, eta ikastera etorri gara. Hoi da, eta nik ekarritako ekarpenekin Mikel esklamadoren eskuti, dagoen bakizu, beste gauza. Hori da. Hemen, pomeloa zuritzen, eta hau da, garbian, teknika hau da, nahi bazue ondo garbitu pomeloa, hola garbitu behar da. Eta gero atalak ataratzen egitzu. Hoi da, mesedez, bai. Bukatu duzu ja, rapakin. Rapakin bukatuta, oiasko paparzatiak hemen bere saltxarekin itxatxita. Pistatxoak zurituta. Zer gehiago, guain falta zaiguna da hor pasatzea, panela azukrean edo azukre zurin, nahi duzuena. Bai. Honako pomelo zatik pasako ditu eta karamelizatu ingo ditu. Hortarako zartagia su bizin. Venga, gora, 17, 18, 19. Ba. Sí o no? Bai. Hau. Erra. Lo karamelizatu. Larainak baita, Bai, baina honek beti beste... Pomeloa beste ikutu badauka. Edo gustatzen zaizu, edo ez. Egon ikuste dela aguakatea bezala, Pomeloa jaitsi da, holan, segon zen, garaiba goratzen naiz oso modan zegoela, holan, jendeak dietan, ero pixkat, holan, argaltzeko, goizean gozaltzeko, pomelo hartzen zuen zukuan, ero... Hori zer, ja jarraitzen duten jendeak, ero... Nik uste beldur bat ere badaola honen ingurun, edabidek eta, azken finen,
aldekoak eta kontrakoak adierazten ditu eta kontrakoak beti adierazteare oso ongi dau. Eta da honek okerrez baldin manabil tentsioan eragin badula. Ordun eta batipat, ez tentsioan bakarrik, segun eta zein medikamentukin kontrako efektu inezakela. Orduan, hor beldur txiki bat edo, bai, pasai honi. Obena medikoari galdetzea, ez? Beti. Zerbait hartzen baduzua. Hoi da. Bai, nuk esango, ez? Fruta bat hartzeak, ez? Bueno, egunero hartuz gero, asko hartuz gero, salbuespenekoak, beti, ez? Hemen Beatriz izan den bakoitzan esan duna, beti pozoina dosiaren arabera, dosian dao gakoa, bueno, beste gauzetan ere bai. Bueno, nahiko, listo, bai. Bueno, poliki orduan. Bueno, nik uste ja Belexen izango dela plateraratzea besterik ez? Bai, falta zizkiu gero bolak horiek ere. Bai, banoa. Horiek sesamoti pasatzea esan, ez? Bai, besterik gabe, eta listo. Hortarako, platera zabaltxo bat, hartu, sesamo haziak bertara, jak, hau, fuera. Eta honi buelta batzuk eman, eta listo. Poliki, bi aldetatik karamelizatzeko. Ez jakintasunetik egin Mariz Kurrena. Esan dizut, ninetxean erregegun ez da inoiz. Zelan gaur afari iten da, ero bihar baskaria jendea. Noz biltzen da jendea. Etxiatan baskaria. Erregek nik uste beti informalagoa dela. Bazkaltzeko, onako opila eta dela gaur. Egun optipoa dela 6-en, bazkaltzeko. Naiz eta errege opilak, oide uste azarotik hasita da. Errege opilak goten die, hori, eta ero bukatu hartino, horrego izango ditu eskaintzan, ez da izen baten. 12 eurotik egote eta, hori, 7 eurotara, edo. Ez dakit. Baina, bueno, egun berezi dela hainbat eta hainbat unmentzat, eta hainbat, horrekin gozatzen duen askorentzat, bai. Bihar bada, gure semeekiren urte betetzea. Erregunen jaio zitzaigun, da errepublikanoen etxen, erregunen jaio, semia. Hori ere, marka da, gero, Hori da, nola da, etzen nuen te ontzi bat nahi, tori te ontzi terdi. Terdi, hori da. Hori Argentina debe, no quería la pelota, pues. Toma pelota pinchada, holako zerbait zaten, antzeko zerbait. Vale, bolak. Zer samoti pasa eta listo, ez? Horiek ez dira frigisten ez ezer, ez? Ezer, agroso modo esaten dena. Eta ero bildu? Jak, besterik gabe. Bokadutxoa. Bai. Horri, Mariz Kurrena? Esan. Gazta urdin pixka. Bai. Ostra, hori gazta urdinakin, utzi jogurra egumatetik bestera hor, bere ura ero kentzen, eta gero gazta urdin pixkan naztu, eta gero lan sesamotik eta mokadutxo moduan, zeuna. Gu beti ideiak errezeta bat bukatu baino lehen, beste bat sei ideia, ezberdin. Baina hori bada sukaldaritza pixkat, ez? Eta zenbat, hor, zenbat eta zenbat errezeta daude, atera, erretzen hostele ditzan zenbat daude, bajun plater baten ideia ateatzeko, hasi froga egiten, da gero, hortik beste zerbait atera, takit, hor? Baduka hori sukaldeak, ez? Hori nibatzen ez, jatetxetan egiten zana da, bildu ekipoa hartu, egiten zan zer bat, eta venga, sukaldariakan inguruan bildu, eta bakoitza bere proposamena bota, probatu eta gero, banik hau kenduko nioke, hau gehituko nioke, honekin beharrean, pomeloakin beharrean, mandarinak izatik ez du probatzen zen, mandarinak igual emango dio beste ikutu, holanin beharrean. Bazu imaginatu garaia itetan gaur egungo aplikazio hauek zaporeak, ez? Algoritmo bidez zaporeak zeinekin ezkontzen duen esaten dizuena. Bueno, ingo zenuten, historia, ozer. Baina horre bai, algoritmoak eta baina horre azkenien esperientzietan, no eran, ja. Hombre, egizan lagundu behar dute, ez ditute inoiz. Nik uste baietz. Arrakasta behintzat gaur egun hortik komendator, hori hona, izango zen, galdetzea, Euskal Herrian baduzkagu hainbat eta hainbat sukaldari Michelin inziarrekin da, erabiltzen dituzu zuek algoritmo horiek. Hau da, adimen artifizialik erabiltzen duzu zuen laborategian, gaur egun gozukaldek laborategia. Bai, hor, ezagunenetakoa da, eta nik uste lehenengoa izan zana, Arzakena, ez? Hor, Igor Zalakain dauen tokia, ez? Han beraien laborategi hori daukaten, sukalde aparte daukaten, non experimentatzen ibiltzen diren, munduko osagai ezberdinekin, frogak egin, eta danetik, ez? Hor daukate,
mundu bat esaten dena, baina gastronomian, eta han iten dituzte kombinazio, arraroenak, ez? Lekuan izan ginen duela aste batzuk, Aralarrea joan ginen, otokaranekin, da gero pasaginen lekun berritik, txorienen egon ziren lehen gonbidatuetako batzu dendatik, maskaradakoak, hauek euskal txerria daukate, eta komendatu, honek goratzen naiz, hemen txorienen ingen dula, beraie daukate txerriaren paparra, hori fin moztuta, eta ere egiten dute osoikoa, ezaguna da beraiena zainzuria bildu horrekin, eta ero sopleteakin, txigortu. Arzakekoak intzuten berdina, baina ia lehortzeko gailuarekin. Horrek beroa ematen du, hartu eta poliki hartu, eta horrekin erdi txigortu moduan, pelikula holan pixkat, gaina gero forma hartzen du, eta... Hemos nacido para berrontze. Idose. Ikusiko dugu handiken, auskalo zer. Bai, hori pixkat, zeuden, xamurra daude hori, bai. Pixka pusatezio. Ados, platera datza, bai. Platertxo bat mese, zabala... Luzea, zapala, laukia... Laukie eta luzea. Laukie, luzea. Bai. Luzea, bai. Gero... Hau da, zea bezala, ez? Izena luzia eta abizena zabala. Hoi hona da, Bai, poto eta... Bitu. Takata. Malgu. Beraz, hemen. Moldakor. Txipsekin betetzeko, ez? Bai, eta hauek erditik, segundu txiki bat. Beraz, hemen. Letxu osto batzuk. Nahiera. Hemen, jaione, nik uste dut gure lantaldeko norbaitek bideoak ikusten inditula, zineman, duela garai batzu bezala, zineman bezala. Krispeta jan beharrean, gure txipa jaten. Bai. Hemen, oi asko zati batzuk. Bai, tomate gerditik, ez? Mesedez. Jarraian, gazta. Bat. Bi. Pomeloa. Biguina, baino ona. Hortxe. Pistatxo batzuk. Instruzioak horri, bai, ez dakit teontziak instruzioa dauzkaten, baina horrek beharko ditu gero agoan nola sartu hori. Eta nola hartu tearen zaporea, garrantzitsua. Tomate batzuk, presaka dabiltze. Ordue da, programa joaten ari zaigu. Eta hemen, azken ukitua, jaka. Arrapasak txiribiton. Hemen. Ni uste du, lemunean ingen duen sushia, honek... holan janda, sakabitxuko da. Noski bai ez. Ze bardan? Hauxe. Jak. Alderantzi. Jak. Ales geldi, Aguanta. Aguanta. Bueno, aio. Bai, hau jateko. Alrebesa baino ona. Ze kombinazio, da, zapore pila detortzen diemen gaine. Da, bereizteko gaiza? Ez. Hartu dioana pila da, bitu egiazko bakarrik. Ona. Pomelo hartu dio pila bat, teana puntazo bat. Benetan. Bida. Beles izango du Euskal Herrikotea eskuragarri beraz. Gure partetik, gaurko zauxe, bihar, gehiago. Posten maiz. Bihar arte badakiz hemen izango garela bueltan, eta bien bitarten gaurko egune disfrutatu eta gozatu. Ondo iran. Aha.